Guardi on guztioi eta mila esker ona hurbiltzeagatik. Dakizuenez, gaur Nafarroako gobernuak 2025eko aurreproiektua onartu du eta gaur hemendik Tuteratik gure balorazio orokorra egin nahi dugu. Ezaguna denez, prest azaldu ginen aurten ere aurrekontuak negoziatzeko. Eta azken urteetan egindako lanari jarraipena emateko. Beti, Nafar jendartea eta haien beharrak erdigunean jartzen. Gobernuarekin negoziatzen ari gara eta aurtengo negoziazioa zailago izaten ari dela esan behar dut, zergatik Europako funtseak amaitzen joaten direlako, gero aurrekontu egonkortasunerako arauak itzultzen direlako eta gastu zabaia handitu arren, gastu orokorraren hazkundea aurreko urteetan baino askoz txikiago delako. Gure lehentasuna, gure aldarrikapena zerbitzu publikoak ez kaltetzea izaten ari da eta publikoaren aldeko apostu garbia egitea. Eta helburu honekin negoziatzen jarraitzen dugu. Askotan esan dugun moduan, Nafarroaren egoerak superabitari begira eta zorraren amortizazio mailari dagokionez, bermea izan behar du gure sistema publikoa blindatzeko. Gobernuarekin egin ditugun bileretan ere gai honi buruz hitz egin dugu. Eta horregatik atzo ikusi genuenean Etxibite presidentak Sánchez presidentearekin mantendu edo ospatu zuten bileran gai hori mailaren gainean jarri zuela, asko postu ginen. Izan ere, Nafarroak finantza egoera onbideratua du eta bere geldikinak inbertsioetarako erabiltzeko aukera izan behar du, udaletan gertatzen den bezala. Eta borroka horretan aurkituko gaitu Nafarroako gobernuak zalantzarik ez. Zorionez, aurreko urteetan egin gituen hainbat proposamen konsolidatu egin dira onartu den aurreproiektuan. Aurreproiektua arretaz aztertu ondoren, gobernuari helarazi dizkiogun proposamenak onartu eta bertan sartu dira. Eta hori ere postekoa da. Gure lehentasunak betikoak izan dira. Gizarte eskubideak, hezkuntza, euskara, trantsizio energetikoa, kultura, lurralde kohesioa eta nola ez, osasungintzan. Eta honekin lotuta, adibidez, esate baterako osasungintzan proposamen batzuk egin ditugu eta kasu honetan Tuteran ospitale honetarako ebakuntza gelarako ekipamendurako egin dugu ere proposamen zehatz bat. Zailtasun guztien gainetik negoziatzen jarraitzen dugu gobernuarekin eta oraindik ez dago ezer itxita. Zeren ekonomikoaren haratago, konpromiso politikoak ere lotu nahi ditugu gobernuaren aldetik. Bilatzen dugun akordioa globala izango zenez, akordio amaituko denean haren edukiaren berria emango dugu.